dizuet oreazen, proiektu sozial solidario bat dela, eta esaldi nagusia ez da, lagundu gainerako ondoen egiten dakizunaren bidez eta zure buruari lagunduko diozu. Zergatik esaten dugu, hau, Donearte goibune bat da non han lan guztiak ez jartzen ditugu, artea jartzen dugu, eta gero saltzaileak egongo dira, baina erosten direnak erostean diru hori behar den lekuetara bidaliko dira. Orduan hori da solidari izatea. Da doanik jartzea produktuak eta gero salmentan jartzea eta bidaliko diogu ba, behar den lekuetara. Orduan, zein motako produktuak akustuko ditugu edo egongo dira gune honetan. Argazkiak, denak digitalak izan behar dira. Argazkiak, bideoak, kontakizunak eta guzti hauek. Programazioa musika, baina beste batzuk zerbitzuak dira. Hau dira, idei berriak proposatu, edo ba, gaztaroak edo zuen denbora. Zentzu dira ba, parte hartzen dutenak, no? Hau azten gara sustatzailekin, sustatzaileak dira ideia hasi zirenak eta dinamizatuko direnak, eta gero beste aldetik, bueno, ideia sortuko dira guztion artean, erosleak importantziak dira arte lanak erotzeko dituztelako, eta, bueno, babesleak egonez gero, ba, oso zobe guztiontzak, ez da. Eta, eta gero emaileek. Guzti hau esan nuen moduan, ba, denok ideia jar ditzakegu. Orduan, horregatik jarri ditugu Wikipedia, Wikipedia bezalakoa delako. Erduan, guke puntezu, erabiltzen duguna, plataforma hori erabiltzen duguna, mutazioa jar dezakegu, ukituak, salatu, iritziak eman eta hori dago. Eta voluntarioek nortzuk dira bere lanak jartzen dituztenak. Voluntario hauek, hori, argazkiak edo bideoak edo nahi dutena jartzen dutenak, ete beharrak dira. Izena eman behar dute, jakin behar den norden, gero argitagarri jakin behar dute zein da bere, oza, eduki solidarioa dela, ondo etiketatu egin behar dira gauzak, eta, bueno, zare sozialetan egon godenez, ba, bos, importantia da barruko lana, ez da. Eta, bueno, voluntarioak ere jarraitzeko aukera daukate, eta, bueno, beste baten lana ere osa dezakete. Orduan, nori bidaliko diogu dirua, no? Lotuko den dirua, salmenta honen dirua, nora doa, nora doa, no? Ba, jekeen, bizarte, intzei, irabazi, asmori gabeko elkartei, eta, bueno, komunitate berak ere, ba, aukera dezake nori bidali, no? Eta, bueno, errankin bat egongo da, ze edo nork bota dezake zein lan gustatzen zaion gehiago, edo zein emailea da gehien ematen duena, edo balorea handiago daukan. Orduan hori postu, aurreko postuan egongo da. Orduan erosleek edo bezeroek izan daitezke edo nork noski. Orduan, partikularra, profesionalak, erakundeak, enpresak, edo nori, bueno, interesatzen zaio alako produktu da. Eta sustatzailean, nortzu dira, diren edo gare, mugitu garen, no? Orduan, dutuko du, ba, jende askoren artean, hasieran ideia bat zen, gero, ba, enpresa, erakunde eta jende askorekin hitz egin ondoren, ja, ideia aplikatu dugu, eta turismoa da hori zabaltzea, praktikan jartzea, eta sustatzaileok moderatuko dugu webgunea eta dinamizatuko dugu. Emailek emango dituzten lanak aparte, ba, enkarguak izan daitezke ere. Imagina ezazu, edo nor nahi duela batzakik atetik bako argazki bat, edo ekitaldi baten argazki batzuk, eta orduan guri, helaraziko dugu.
politik sozialei buruz esango dugu. Bueno, emailek azteko, bueno, ez erosleek, erosten badut ez zer, bere lekuan, bere edonon, jar daiteke simbolo hori, non esaten den, ba, bera parte hartu duen, eta erosi duela produktu solidarioaren bat. Orduan, non egongo diren guzti hau, produktu hauek, eta orduan, plataforma batean egongo dira, webgune batean, non denda elektroniko antzekoa izango da, baina oso hago askoz gauza asko ditu, alde batetik produktuak daude, presioarekin, etiketatu, etiketatuta, komentariak egongo dira, parte hartuko ditugu, iritziak, eta bueno, denda digital bat bezalakoa. Eta beste aldetik ere, bueno, sare sozial, denok ezagutzen ditugun sare sozialetan egoteaz bai, ba, sare sozial propio bat egiteko du, hau da, ba, hau, gero, parte hartuko dugu, hitz egingo dugu, eta, bueno, ba, webgune antzekoa da, denok hitz egiteko, dendena mundua ez da Facebook, ez da. Orduan, hemen, orain kontatuko dizuet Gallarreta lantegiekin ba lan egingo dugula. Zer da Gallarreta lantegia? 1987an sortu zen eta da gizarteratze eta lan munduratzearen lana. Zaitasun daukar jendea laguntzen du eta haiek izango dira martxan jarriko dituztena proiektu hau. Orduan, haientzat oso importantea da, bere barrutik, bere lanagatik eta mundua zabaltzen. Hauek hitz egingo dugu eta hauek parte hartzen dugu.